Berbada, gizarte guztien amintz izkutua da bakarri bertakoekin bizitzea. Eta orduan, pentsatzen dute beti kanpotia torna datorrela nolabait dagoen tarta baten zati bat eramatera ezer ekarri barik. Euskal gizarteak zerbait izan gura badu, desente izan gura badu, benetan etorkizun aukin gura badu, lehenengo eta bine egin behar duena da inorez utzi bazterrean. Nik uste dut Gipuzkoan egiten badira esperimentazio guneak eta nolabait ba, bide berriak urratzen badira, gero hortik atera ahal izango ditugu ba, beste ondori batzuk herri guztirako. Azken finean sare pelagikoekin datu bilen talde bat. Zer, klar, Atletiak hartzen baditu Euskal Lurraldean dauden jokalari on guztiak, orduan Atleti, bilakatzen da futbol selekzioa.